Fuck yeah. Hell yeah, get it. What does it mean? Can you tell us? Argazkiak erditu aurreko bioskaradek belzdur naiz. Ezin izango didatelako erauzi barruan uzten didatena. Eder agertzen nagoen argazkiaren bila nabil. Iragana edertzen dut. Edertu berriz ikusi beharrik ez izateko. Ez dakit nola egingo dudan memoria argazkirik gabe. Argazkietan oroitzapenak ez baitira gehiago gure. Irakurri ditudan liburuen zati txikiz egina nago. Joan nahiko nukeen tokiez. Eramango zaitudan lekuez. Apa Euskadi. Desamoioa. Horrelakoa da desamoioa. Gonbidatu egiten duzu etxera. Eta zeroek bukatzen duzu gonbitanduen helan lotan.